Menditik etorri dela esan dira. Niri esan diat hemen oso ume txarra daudela, Ziu? Igual ja magai sobeto pariekin. Eta orduan zer enporten zate, ondo? Eta zer, urren gurtan etorriko zarete nirekin lanera? Nirekin nato, egon nahiz urte osoan ikatzik egiten, ume mantxurren txat, eta oso nekatuta nago. Igual abestuko didazue abestiren bat? Ba, abestu abestiren bat, nik hemen jertzen esan dira artean. Abestu, irudi jozuen esan diatela, hemen oso da esan duzu, Orduan, opari hau igual zuen txate izango dira? Zueko zuen loportaz esarete? Bai? Baina gogo, ekin zabatu? Ziu? Eta zu? Bai? A ver, segundo ya.